voluntario maitea. Zer modu zaude? Dagoeneko jakingo duzunez, jende txiki askok, leku txiki askotan, gauza txikiak eginez mundua alda dezake. Bizipozan urteak daramatzagu eraiki, deseraiki, sortu, birsortu, eraldatu eta partekatzen mundua denona eta denontzat izan dadin. Bizipoza besarka da baita, aniztasuna inguratzen du bere, zure, gure besoekin. Besoekin inguratuz, eskutik helduz, begietatik begietara, ahotik belarrietara eta batez ere bihotzetik bihotzera helarazten dugu. Dexente pasa ditut pediatrian lanian eta horrek lagundu dit pixkat ezagutzea ze egoerak dauden, ze desberdintasunak, nola haur eta nerabe eta familia batzuk ez dazkaten behar eta eskubide guztiak babestuak, zainduak, eta horregatik kuota bat ordaintzen de hilero. Eta zinintzen lan Bizipozako voluntario gisa, pixat ikusteko aurren beste errealitate bat, eta errealitate hori bizi nahi nuen aurrez aurre. Elkarte ezberdinetako material didaktikoa banatzen ibili ginen, azken urteetan ibili nintzen Durangoko azokan Bizipoza dazkan hainbat material ezberdin, erakusten, saltzen eta pixkat informazioa ematen. Jaialdira urtero zita hori ezin duen galdu, eta orduan erabaki nuen voluntario izan nintzatekeela labarekin bertan, ez? Niretzako divertigarria izan da beti, orduan ez da izan zama bat. Nik animatzen dut jendea, niretzako benetan sinisten dudan zerbait dalako. Egun, Joan eta Joan, Euskal Herriko 38 elkartek eta hauekin batera komunitate sendo batek osatzen dugu Bizipoza elkartea. Elkarrekin eta elkarrentzat. Bidea elkarren ondoan egiten jarrai dezagun, guk zure irribarrea daramagu, eta zuk zurekin daramazu gurea. Denon beharra da ikusia eta maitatua izatea, eta hil arte bizi nahi dugu. Zerua gu denon teilatua da, eta zelai berdea mugarik, arresirik eta txarrantxarik gabeko zoru. Ondo maite duen magaletik munduaren zabalera joan nahi dugulako, zurekin gara Bizipoza. Jasozazu voluntarioen omenez, Usurbilen egindako muralaren ilustrazio hau Bizipoza komunitatearen opari gisa. Bihotzez eskerrik asko.